Apirilak 28an egingo dugu Ugaoko sukaldaritza jardunaldiak. Ugaotarra guztiak gomidapena duzue, Jane Jauregian egingo dugun ekitaldian etortzeko. Hasiko gara kotel batekin, Estrella Galicia ipiniko duen garagardoarekin, eta gero sukaldariak hasiko dira bere platerrak erakusten, gero probatu egingo ditugu plater guztiak, eta azkenean ekitaldi solitario bat eukingo dugun, liderren gaixotasuna ikuspenaratzeko eta laguntzeko. Ezagutzera eman nahi genuen gure gaixotasuna, heltzea leku gehiagotara, eta bilatzea familiaren bat Euskadin gure egoera berdinan dagoena, gure gaixotasun berdinarekin. Eta gero erlazionatu izan dugu lierrek izan dituen arazo guztiak elikadurarekin ekintza honekin. Normalean ume txiki bat jaiotzen denean, inork ez dio erakutsi behar irenstera, ume hauei erakutsi behar zaie irenstera, murtzikatzera, elikadura ikutzera, orduan uste dugu interesgarria dela erlazionatzea elikaduraren asuntoa eta gaixotasun arraro hauek. Aurtengo berrikuntza izango da, edukiko dugula gurekin Guillermo Miranda, Guamaneko Osmierra, eta ardoen eta janariaren banaketa egingo duen maridaje bat. Bodegak etortzen direnak lagunduko digu Guillermok maridaje hori egitea. Beste urte batzuetan beti amaitu dira sarrerak, orduan espero dugu aurten ere hori gertatzea, eta gure kasuan, gure familiarekin denez, espero dugu betetzea bai.